Orduan, zer da Euskal Herria? Euskal Herria da Euskararen herria. Beraz, Euskara hizkuntzaz hitz egiten den herria. Badago, Estatu Espainolan eta Estatu Frantsesean. Hemen, imagina ezagun, hemen egongo litzateke beraiek, espainolek eta frantsesek gure artean ezarritako muga guretzako artifiziala. Hego Euskal Herriari dagokionez, bananduta dago bi erkidegotan. Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroako Komunidad Foral de Navarra. Ipar Euskal Herria daude 3 probintzi, eta hemen ez daukate inolako errekonozimendu administratiborik. Hauek parte hartzen dute Pirine Atlantik, deitzen den departamentuan. Orduan, guk gatazka konpontzeko bidean egiten dugu proposamen bat. Estatu espainolari dagokionez, bi administrazioetan egon beharrean batean egotea. Hori da, una comunidad autónoma de las 4 provincias de Hego Euskal Herria dentro de España. Hori hasiera batean, con derecho a decidir, lógicamente, etorkizun batean erabakitzen badugu, hori, independentzia izateko, aukera izateko. Eta aldi berean Ipar Euskal Herrian gauza bera eskatzen dugu. Errekonozimendu bat Ipar Euskal Herriarako, baina Hego Euskal Herrian bezala erabakitzeko ahalmenarekin. Eta, hola, egunen batean, bai Ipar eta Hego Euskal Herriak erabakiko bagenu bat egin eta berriz ere independente izan, izatea. Hau da, herriak erabaki dezan. Bistan da, gaur egun gatazkaren gakoa dela herriari erabakitzeko eskubiderik ez ematearena. Baten batek esaten zuena hor, que es que no han hecho nada por atraernos, por enamorarnos, no? Eta orduan, harritzen dira guk dibortziatu nahi izateaz, ez? Es que no te quiero. Eta jazta, eta hori da. Dena dela, erabakitzeko almena izango bagenu. Eta herriak berak erabakiko balu gaur arte bezala jarraitzea, jarraituko genuke. Herriaren borondatea da. Hau da, Espainia eta Frantziaren menpe jarraitzea herriak erabakiko balu, jarraitu beharko genuke. Orain, herriak erabakiko balu, independiente edo federal edo nahi duena izatea, hori estatuak, bai Frantziar estatua eta espainolak onartu beharko lukete. Hori da gaur egungo, ulertzen duguna guk demokrazia bezala. Quebec daukan aukera bezala. Quebec birritan izan dute eskundeak, birritan galdu du. Guk nahi dugu hori, galtzeko aukera izatea.